Iepa, zer moduz, adi ilustratzaile eta adi idazle. Bikoteka baitator. Bikotekan izena emateko azken eguna, azaroak 26 hortzira honetan. Gero bikoteka eginen da, elduden urtean, urtarrilaren 24-tik 28. Bikoteka zer den azaltzea, agian zaila da, edo agian erraxa da. Nik neuk, Anai Bainazekin batera, bikotekan parte hartu nuen orain dela 8 urte. Hortik sortu zen Kosimoren Katiuskak, gerora Etxepare saria irabaziko zuena, eta oraindik ere izugarrizko pozarekin gogoratzen dut zer izan zen bikoteka. Azken buruan, hantxe elkartu ginen, 8-10 bikote, ilustratzaileak batetik, idazleak bertzetik, orduan Arkaitzkano eta Itziber Alonsoren gidaritzapean, eta hantxe ibili ginen, nolabait album ilustratu batean dauden bilinguaiak nola uztartu, hitzak batetik eta irudiak bertzetik. Izugarri pasa genuen, eta ikaragarri ikasi genuen. Azken buruan, bikotekan, hortxe elkartzen baikara nolabait amets beretsuak, grina beretsuak, kezka beretsuak ditugun pertsonak. Eta elkarri begiratuz elkar ulertzen dugu, eta hori izugarri atsegina da. Elduden urterako, antolatuko den bikoteka horretan, baita ere berriz ere, bidaide ikaragarriak izanen dituzue. Batetik Inigo Astiz, letretan, eta Maite Mutuberria ilustrazioetan. Jakin gainera, idazle zein ilustratzaile izan, aukera duzuela bakarrik ere aurkezteko. Zeren gero, Galtzagore elkarteak bikoteak osatzen ditu. Hortaz, ez beldurrik izan, eta animatu. Ni egon ninteke, lasai aski, ordu terdiz hitz egiten. Zer izan zen, guk parte hartu genuen bikoteka hura. Baina ez naiz, luzatuko ez dut inor aspertu nahi. Baina ziur naiz zuek ere bikotekan parte hartzeko erabaki hartzen baldin baduzue, eta bikotekan parte hartzen baldin baduzue, ziur naiz horixe, urteetan eta urteetan eta urteetan, gogoratuko duzuela nozbait parte hartu zen dutela bikoteka batean. Xelebrekeria bat. Orain dela 8 urteko bikoteka hartan, elurra bota zuen. Guk gure etxeko kotxe xaharra hartu, eta hantxe agertu ginen Iruñean, ezpai ginen prest, egun bakar bat ere uzteko, bikotekan gozatu eta bikotekan ikasi gabe. Aio, zaindu eta ez bi bider pentsatu. Izena eman. Bikoteka ate joka duzu eta agur.